Andoni, arratsaldeon. Baita zuire. Bai, gaur 80ko txapelketari buruz hitz egingo dugu. Ze kolore jarriko diogu txapelketari? Bueno, bat aukeratu behar baliz, berdea. Berdea, girotuko dugu platoa? Bendik eta behin? Vale. Kolore berdea. Gaur berdea, gaur ondo helen, gustora. Ongi atera da, Ongi. Zergatik berdea, Andoni? Igual esperantzarena. Xabier Amurizak buruz burukoan behatziko bersoa bota behar zenean, Euskal Herria gaia zuela eta bukatu zuen bera mugalotuak gora esperantza. Eta bueno, bai, esperantzaren berdea. Ongi aukeratua. Aurreko txapelketatik 13 urte pasa ziren, 77an utzi genuen azkena. 13 urte hoien ondoren, bazegoen esperantza. Zeren esperantza zegoen? Bueno, esperantza edo premia edo zerbait bai. Euskaltzaindiak 13 urtez ez antolatu ondoren, ikusten du antolatzeko premia, bersolariekin harremanean jartzen da, bersolariek komisio bat osatzen dute, eta, bueno, halako krikikraka batzu sortzen dira, baina 13 urteren buruan berriz burutzen da Euskal Herriko txapelketa nagusia. Ze krikikraka, Andoni? Bueno, ez dakit nik zehazki, garai hartan oso gaztian izan da, baina, bueno, nik uste dute Euskaltzaindiak izendatu zituela lehen mailako bersolari batzuk eta bigarren mailako beste batzuk, eta hori bersolarien kolektiboan edo etzen oso ongi hartua izan edo. Baina, bueno, kontua kontu. Nahiko presak egin zen, txapelketa azken batean. Urte bete lehenagotik aizien ideiakin, baina azaroaren 20irako eman behartzen izena, eta errege egunean urtarrilaren 6an finala izan zen. Orduan 40 egunetan dena konpondua zegoen edo dena erabakila. Txapelketa azkarra zentzu horretan, eta garaiak ere aurrera zijoa zen, bideoak ikusten ari gara orain, txapelketartako bideoak. 77ko zerbait badago hor, ezta? Salvadorren ura erreskatatu zena, baina 80tik aurrera dauzkagu orduko irudiak eta bideoak mugimenduan. Bai, noski, bai. Bueno, mila gauza esan lehizke, ezta? Txapelketa honi buruz. Faltazianak desente zian, batzuk zahartu intzialako, nahiko adien zeukaten ja, Baxarri eta Uztapide eta hauek. Salvador zendu berria zen, 4 urte zendu zela, Lazkau txikietzen joan, hiru azpeitiarrak, Imanol Lazkano, Jose Agirre eta Jose Elizazu etzien joan, Jon Lopategi ere etzen joan, bueno, ausentzia batzuk baziren, baina, bueno, txapelketa denetan pasatzen den bezala, garrantzitsuak di joazenak dira, ez falta direnak. Ez falta direnak. Ez ziren joan edo ez zituzten deitu, zelen esan dugu? Nik uste, hoiek konkretukit deitu. Deituak izan ziren, ez da? Baina ez ezkoa emango zuten edo dena dena. Hori da, bakoitzak bere ideien gatik, bere interesen gatik, edo bere aldartearen gatik, ez da? Andoni, aukeratuak izan ziren bersolariak, eta hori jasan egin behar da, Bai, gaur egungo ikuspegitik, bai. 16 bersolari hautatu zituzten izena emandakoen artean, eta 4 ordezko ere izendatu zituzten. 4 ordezko? Bai, Xabier Zeberio, Xanti Zabala, Mainu Korta eta beste bat ez dut gogoan zait. Ordezko, bai. Baina ez zuten kantatu beharrik izan. Batek bai, Mitxelenak ondo eze izan zuen lehenengo finalerdian, Arrasateko saioan, eta Gernikan Xabier Zeberio kantatu zuen, bai. Beti gertatzen da zerbait, ordezkoaren figura. Beti zerbait, bai. Ezin lasai egon, da. Eta finalerdiak eta finala izan ziren orduan, ez da? Bai, bi finalerdi, goiz eta arratsalde, lehenengoan goizez kantatutakoak arratsaldez kantatu zuten Arrasaten da Gernikan, da alderantziz. Eta gero, finala Donostian, Carmelo Balda pelotalekuan. Eta, Andoni, txapelketa honek berrikuntza asko ekarri zituen baita bertsokeran ere, ez da? Bai, bueno, 13 urte horietan gauza asko gertatzen dira, Euskara batua sortzen da 13 urte horietan. Eta sortu eta finkatu ere, bai, neurri handi batean, 77 laurogirako 13 urte horietan gauza asko gertatzen dira. Euskara batua, eta, bueno, Xabier Amurizak egin zuen ekarpen handitako bat, zen Euskara batuan aritzea, Euskal Herri osorako txapelketa zenez, ez da? Bueno, hori beretzatera langintza handia izango zen, berak bizkaieraz kantatuko zuen edo lehenago, eta pauso handia da Euskara batuan kantatzera pasatzea? Bai, usadioz, bakoitza bere euskalkian edo, bueno, bersolariek esate dute, Euskara batua bersolariek asmatu zutela. Bai, hori ere, bai. Bueno, baina ez azkarragatik, baizik premiagatik. Joandako tokian aditzen eman nahi duzu. Eta orduan ikasi egitezu pixkat, behintzat, han nola esaten den alako, ez da? Eta orduan, Euskara batuaren sorrera baino lehen bazegoen, bersolarien ibili hortan,
tokiko euskara erabiltzearen interes hori, ez da. Ikusiko dugu Amurizak txapela nola jantzi zuen, nola esan zuten? Oraindik ez dugu esan, baina Amurizak irabazi zuen. Xabier Amurizak irabazi zuen. Jakintzat eman dugu, bai, Xabier Amurizak irabazi zuen, 1980 Euskal Herriko txapela. Euskal Herriko bertsolari txapelketa honetako txapeldun Xabier Amuritza dugu. Bai, 80 zen hori, zuk Andoni zenbat urte zenituen? Nik orduan 18 urte zinberriak. Zuregan adibidez, ze eragin zuen Xabier Amurizak? Bueno, ni bersozaletu izanaren arrazoi nagusia egun hortan datza. Entzun nuen txapelketa hori eta esan nuen, kontxo, ezagutzen nuen bersolaritza, baina ez hain erakargarri. Eta orduan, Xabierren jarduna entzun nuen, esan nuen, bueno, nik handitan horlako zerbait izan nahi dut edo. Bueno, gainera, ordurako eta pixka Xabier Amurizaren laguntzaz ere, bertso eskolak baziren, eta hori ere aldaketa handia izan zen, beraz, ikasi zenezaken bertsotan, Andoni. Bai, niretzat berandutxo iritsi zian, bertso eskolak, hain zuzen hortxe sortzen dira, laro eta bi, bai, Santutxun, Leiz Bailaran Almenen, Zumaian, eta bar, ez da. Bai, nahiko batera etorri zian Amurizaren ekarpen estetikoa, bere txapel honekin, eta berso eskolen sorrera. Eta horrek, bueno, indarra handia eman zion berso gintzari. Bueno, hau izango zen orduan, Amurizak irabazitako txapel hau, bere arrazoiak baieztatzeko bide bat, ez da? Eta, seguraski, askori aurka egiteko modu bat. Bai, bueno, etzen errexe izan Amurizaren sarbidea bersolaritzan. Oso argi geratu zen txapel hori berak merezi zuela, baldan egin zuen saiogatik, baina, bueno, gero herri hasi zenean, bueno, horre sortu zian alako erresistentzia batzuk, ez da, kantaera berria zuen, poetika berria, hizkuntza ere euskara batukoa, orduan, bueno, erresistentzia batzuk sortu ziren, demorarekin deusesten joan zirenak, ez da. Aldaketen aurrean askotan, beldurra ere egiten dutelako aldaketek behar bada, errezeloak eta bar. Xabier Bera kontatzen du oso egoki enaz banaz liburuaren lehen arditan hori, oso erakargarri. Eta bere ekarpenetan, besteak beste, doinuak ere bai, doinu luzeak, neurri luzeak eta bar. Bai, doinu berriak, eta batez ere doinu horiek betetzeko hizkera berri bat, ezta kondensazio poetiko desberdin bat, publikoarekiko komunikazio diferente bat, zuek ez esan arrenik esango dut baietz edo alderantziz, beti publikoa kontuan hartuz, edo, bueno, beste holako epaia mesiasenak diruditenak, ez da, edo Moisesenak, edo ez dakizeinenak, esteak biur bekizkitarri hori ezpada horrela, eta pentsatzen du, jode, ez detripako mina, Bai. Bueno, eta txapeldun ordea ere bizkaitarra, ez da? Txapeldun ordea ere bizkaitarra, Jonen Beita, garai hartan, gaztea, 29 urte uste dut zituela.